Nola ez duzu ikusi, hor zegon makila, klabo batzuen eta zulatu gurpila, joan maleterora katuaren pila, edo bestela hazi bultzatzen mutila, edo bestela hazi bultzatzen mutila. Askok ez lukete zinetziko haman urte baino ez direla Manu Bendala Sevillatik Euskal Herrira etorri zela. Hizkuntzaz maitemindu, ikasi eta gaur egun bera da euskara bestei irakasten diena. Baina ez da horrekin konformatu eta bertsolaritzan hizkuntzan sakontzeko eta hizkuntzarekin gozatzeko abagunea topatu du. Otsailaren 23an kantatuko du aurreneko aldiz Arabako bertsolaritza pelketan. Berehala ulertu nuen kultura eta herria ulertzeko beharrezkoa zela hurbiltzea, hizkuntzarengan hurbiltzea. Eta alderantziz gauza bera, ez da? Beti dago hori Salvadorren bertsoak edo Mikel Laboaren kanta batean herria da gorputza eta hizkuntza bihotza, eta nik argi nuen, bueno, dena zela konjunto bat, bizirik zegoen eta dagoen konjunto bat, eta dena harrapatzeko nahian, pretentsio handirik gabe, elkarrizketa simple bat mantentzeko ea gai nintzen jakiteko edo ez, eta horrela, jo nintzen pixkanaka. Hasieratik gustatu zitzaidan asko, beti esaten dut, eta egia da, maiteminduta geratu nintzen hizkuntzarekin, formekin, aldi berean kulturarekin, jendearekin, eta aurrera, lotza zorionez galdu nuen erabat, behintzat praktikatzeko, esaldi molde batzuk ikasita, barkatu Andaluziako naiz, ikasten ari naiz, eta oso sensazio ona, eta esperientzia polita. Gainera jendea oso eskeronekoa, beti saiatzen nintzen, eta naiz eta hanka sartu, berriro saiatzen nintzen, eta jendea nik bere ala nabaritu nintzen, jendeak eskertzen zuela. Orain dela urteak Euskaltegiko irakasle batek esan zidan, Manu, zu bukatuko duzu euskararen munduan lan egiten. Ez dakit nora edo nola, baina han. Eta, bueno, niretzat oparia da. Gainera beti esaten dut, euskarak gauza asko eman dit, eta poza handia eman dit. Eta orain badaukat aukera, ba, bueno, bueltatzeko, eta nik ere euskararen alde lan egiteko, transmititzeko. Uste dut, bueno, positiboa dela ikustea, posiblea dela zerotik hastea, eta ikastea, menperatzea eta euskeraz bizitzea, zergatik ez. Bertzotan egia esan hasi nintzen, ba, euskeraz ikasten jarraitzeko, beste modu batean. Ni hasi nintzen ikasten, ba, esan dudan moduan, pretentsio handirik gabe, gero tituluak etorri ziren, baina bueno, ez ziren nire helburua. Eta behin bukatuta ikasketa prozesua, sekula ez da bukatzen, baina bueno, behin gutxi gora bera folmarki bukatuta, argi nuen, ba, gehiago ikasi nahi nuela, gainera Gasteizera etorri nintzen bizitzera, eta orduan, bueno, bentsatu nuen, ideia ona izan zela, euskara ikasten jarraitzeko, burua lantzeko, azkartasuna lortzeko, leksikoa lantzeko, jendea ezagutzeko, euskeraz bizitzeko, kulturan gehiago sartzeko beste modu batean, eta bueno, nire prozesuan aberasgarria bai bertzotan ibiltzea eta bai euskara irakasle moduan AEK-an lan egitean. Azken finean egunero ikasten dut eta nire prozesuan oso erabilgarria da eta aberasgarria da. Txapelketan gauza bera, ba, pretentsio handirik gabe, baina komplejo barik. Eta, bueno, ba, zergatik ez probatzea, zergatik ez aurpegia ematea, eta holtza gainetik aurpegia ematea euskararen moduan esateko, bueno, posiblea da, hemen dago mutil bat, ba, bueno, heldu etorri zena Euskal Herrira, heldu hasi zena euskara ikasten, eta heldu hasi zena bertxotan, eta, bueno, modu humil batean,
Ba, gogoa, orain gogoa. Prozesua luza izan da, eta denetik izan dut, baina gaur egun ja lasainago, eta gogokin ba, niretik kantatzeko, eta, bueno, saio kutun eta gutxienez nik buruan dudan sartuta hitza da duintasuna. Zerbait duin egitea eta badakit sufrituko dudala, baina bueno, saiatuko naiz sufritzen, gozatzen sufritzen baino gehiago. Etorriko da familia, etorriko dira gurasoak, anaia, koñata, Sevillatik, hain zuzen ikustera, mundu ez ezagun bat ezagutzera, nigatik, haiek, bueno, zehoze badakite, baina alegina egingo dute ikustera, eta gainera haiek badakite oso importantea dela nire bizitzan gaur egun, eta nirekin bizi nahi dute, eta hori beste opari bat da. Bertzoari esker, euskarari esker, txapelketari esker, aukera izango dut familiari kantatzeko, holtza gainetik, eta, bueno, badakit urdurixeago jarriko naizela, ziur aski, baina hori ja niretzat da sari handiena. Aspaldin esaten dut euskalduna naizela, aspaldin euskalduna naizelako, aspaldin erabaki nuen euskeraz bizitzea, baina orain dela gutxi konturatu nintzen zergatik gustatzen zitzaidan gainbeste bertzotan ibiltzea. Bertzoa da momentuan non sormena erabat euskeraz ateratzen dena. Nik aspaldin pentsatzen dut euskeraz, segun norekin, pertsonaren arabera, momentuaren arabera, baina bueno, baina struktura gramatikalki jakina eta erderaz daukat eta gauza batzuetan gaitasuna handiagoa daukat gaztelaniaz euskeraz baino, baina bertzotan da momentuan non ni gainera beti sormenarekin oso harreman polita izan dut, nire sormen propioarekin eta garrantzia handia ematen diot eta han sentitzen dut zuzenean sormena egiten dut euskeraz. Ezinezkoa da pentsatzea zerbait erderaz eta itzulpen egin, ez da zartzen, ez dago denborarik eta gaitasuna gutxiago daukat. Zeren eta bertzotan baina gauza batzuk buruan landuta ditut. Baina azken finean horregatik gustatzen zaitein beste. Zuk esan duzun sormena, bertzo gintzaren sormena gehiago hurbiltzen nau hizkuntzaren gan, beraz gehiago hurbiltzen nau kulturaren gan, eta da momentuan non sentitzen naiz euskaldun peto-petoa esateko moduan. Bukarian eta telebizan, gure manu famatuan, puntu onaino iriztea da, kriston lanaren fruituan.